Beste 2-3 minutu igaro eta gero, ordenagailua martxan dago eta prest daukagu erabiltzeko. Orduan, Windows 10 da, bersioa, beraz, agian etxean daukazuen antzeko esanetek edo ez, erraza dabiltzeko eta martxarekin ikasiko dugu, baina printzipioz. Hemen irudi bat dugu, betikoa, eta hemen eskritorio edo mahai gainean bakarrik hartuko da papelera de reziklaje delakoa. Non daude beste programa guztia? Hemen, beheko partean eskerreko partera jaitsi eskero, taktila ere bada eskuarekin eukitu ezakeguen pegatina dagoen lekuan, Windows ikurra dago, eta hemen txakatu eskero agertuko dira programa guztiak. Nire gomendioa, hemen dauden gauza guztiak kentzea da. Zenbait eta gauza gutxiago duki, hobeto. Baina, hori beste baten ikasiko dugu. Printzipioz, begiratu beharko duguna da, beheko partean bateria, garrantzitsua izango da ikustea, ez bakarrik zenbateko bateria daukan, baizik eta zenbat denbora daukadan, kasu honetan, badaukat hor jartzen du, 4 ordu eta 23 minutu gatzezkidala, hau da, bateriaren 176. Gogoratu, ordenagailuak zenbat eta zaharragoak izan, zenbat eta erabidea gehiago duki, bateria azkarrago bukatu egiten dela. Hau garrantzitsuengo da, hemen agertzen eguna da, antena txiki bat. Antena piztuta badaukagu, wifi-a piztuta daukagula da. Antena itxadita badago, wifi-rik ez daukagula da. Orduan, klikatu eskero, agertuzuko ezigu, zeintzuk diren gure eskura dauden wifi sareak, eta konektatuko gara batera edo estera. Wifi-a kendu nahi badugu, hemen beheko partean, hemen urdinez dagoena klikatu eskero, wifi-a kenduko dugu. Hor wifi-rik ez daukagu, eta berriro piztu eskero, wifi-ra konektatu zaigu, gainera automatikoki. Eta gero, beste ikur batzu daukagu, bozkailuak zelako volumena daukagun, gomendagarria da, zenbat eta bajuago jarri, hobeto, gutxienez aurikularak ez baditu dugu, beste hori ez galarazteko. Gero, badaukagoen beste ikur bat, notak idazteko dena, notak eta konfigurazioak eta hainbeste gauza, alako informazioen bat edo daukagu agertuko zaigu hemen, eta badaukagu alako konfigurazio errez moduko bat, adibidez hemen, Bluetootha jarrita daukagu, edo badaukagu modu avion jartzeko aukera, edo badaukagu hemen pantailaren argitasuna gehiago edo gutxiago jartzeko. Hemen zuek aukeratu nahi duzuen konfigurazioa eta joan zehazten. Teklatua, hemen imaginatu ez daukagula teklatu fizikorik, teklatu fizikoarekin nago, imaginatu tabletarekin zaudetela eskuarekin erabiltzen. Eta eskuarekin edo taktila erabiltzen nahi zaretela. Orduan, hemen beheko partean teklatuari sakatu eskero, agertuko zaigu teklado digital bat pantailaren barruan. Berdina da, imaginatu erabiltzen nahi zaretela teknologia gelan adibidez eta bakarrik jaitsi duzuela goiko partea, teklatuare badaukazue. Eta hemen baditugu beste pare bat gauza, nire hizkuntza euskeraz dago, aldatu nahi dut badut, aldatu ingo dut hemendik, eta gero hemen ordua eta data. Zerbait aldatu nahi badugu, aldatu ere egingo dugu.